Ikerketa programa hau abian jarri da bi helbururi erantzuteko, ez da, alde batetik ikerlari gazte edo berriak bultzatzea ikerketara eta batez ere euren lehenbiziko hilabetetan behintzat laguntza eskaini ahal izatea. Eta bestetik da, bueno, ba, gai ikergai gehiago eukitzeko aukerari ateak irekitzeko. Eta hau guztia baliatuko dugu edo baliatzen ari gara, hain zuzen ere Eusko Ikaskuntzak Euskal Herriko Zazpi Unibertsitateekin sinatuta daukan hitzarmen markoaren baitan, zeinaren helburua da ikerketa bultzatzea eta ikerlarien Eusko Ikaskuntzan edo Eusko Ikaskuntzakoak unibertsitatean aldaera hori egiteko aukerak eskaintzea. Eusko Ikaskuntzak abiatu duen programa honetara batipat gazteak aurkeztu daitezke. Gazteak unibertsitatearekin nolabaiteko lotura dutenek. Hau da, masterra ikasten ari direnak, doktora dutza, baina baita ere, graduko azken urteetan dabiltzanak, alegia laugarren mailan edo gradu bikoitzetako bosgarren mailan dabiltzanak. Haien ez da zertan gaztea izan, ikasketa horiek egiten dabilena, horiei ere zabalik daude ateak eta haiei ere eskaintzen zaie programa hau. Zer da egin beharrekoa? Oso erreza da. Eusko Ikaskuntza web orrialdean sartu eta hortxe ikusten dira oinarriak eta baita ere txantilloi edo plantilla bat, non jaso behar den aurkeztu beharrekoa. Aurkeztu behar da, Eusko Ikaskuntzak adierazitako 13 ikerlerroetan edo gai aske bat ere, Euskal Herriarekin nolabaiteko lotura daukana, eta 3000 karaktereetan tarteak kanpoan direla, proiektuaren nondik norakoak azaldu, zer nolako metodologia baliatuko den, eta gaiarentzako interesgarriak iruditzen diren kontuak azaldu. Proiektua aurkeztu ahal izango da, edo lan aurkeztu ahal izango da, azaroaren 22 arte. Eta gero, Eusko Ikaskuntzak Euskal Herriko Zazpi Unibertsitateekin batera, abenduan zehar, 3 sari emango ditu, eta saridunek aukera izango dute, beka edo lan hori garatzeko printzipioz 6 hilabetetan, hau da, urtarriletik ekainera. Hala behar izan ez gero, beste 6 hilabetez ere luzatu ahal izango da. Eta sariaren helburua zein da? Sariaren helburu nagusia da, jende gazte hori erakartzea ikerketan lehenengo urratzak emateko eta biharretzi ere bide horretatik jarraitu ahal izateko ilusioarekin eta oinarri batzuk ezartzea eta hasitegi bat eratzea. Eta hortik abiatuta, badago sari bat, 3 sari hobetu esan da, bakoitza 2000 eurotakoa, eta sarituko dira lan pertsonalak edo baita ere taldeka egin daitezken horiek. Azkenik, animatzea besterik ez, jendeak parte har dezan, eta unibertsitateetan ere laguntza izan dezakete, tutoreak baldin badituzte, eta Eusko Ikaskuntzari ere, ala bada, eskari zaiokete laguntza hori Eusko Ikaskuntzak tutoreak ere jarriko dituelako ala behar dituztenen eskura.